kontatu iguzu, Maialen, nola hasi izan historia hau, abentura hau? Azkenean, mendiko lasterketen munduan, mugitzen geanak, beti berdina gea, más o menos, eta hor bazegon talde bat, kanpotarrak ziena batzuk, bai Kataluniatik, bai Madridetik, onega, karrera eta etortzen dien jendea, ez korrikalari bakarrik, parte hartzaileek bai, baina beste batzuk die, arbitrok izan dienak, antolakuntzak ibiltzen dienak, enpresatan darenak, eta beti esaten zuten, zeo zerrein bar deu, eta egie da, Euskal Herritik kanpo, mitologiaren mistizismo horrek asko erakartzen dituela. Eta orduan hasi ginen... Kanpotarrik gure mitologia horrek asko erakartzen dio orduan, eh? Bai, eta asko interesatzen zaie. Behin zeo zer jakiten duenen asko interesatzen zaie. Eta orduan hasi ginen, zer egin zetaken, eta hortzeren Euskal Herri guztin dare ez dakizeman mila Mariren koba, eta hor hasi ginen pentsatzen, lasterketa bat egin zitekela hor. Mila danak ez dira bisitatu biharko, ez da? Ez. Aukeratzen ditugu, lehenengo edizioan aukeratu genituen 3. Orduan, horrek hartzeu izena hor abenturana, ez da? Ez dakigula, eta nindi no ebiliko gehan zehazki. Hori da. Baina zertan datza orduan. Koba horiek bisitatu behar dira? Zenbat korrika inbiaren? Ni entrenatzen nahi naiz a tope, eh? Zu entrenau, ze hori oso importantea. Ondo torreko zait, ez da? Gu jaktan genduen gauza bakarra da, nundik abieratu bartien. Eta Mariren kobak lotu beharko zituztetela, gutxi gora bera, 80 kilometro eginez. 80? Bai, lehenengo edizio 80. Eskerrak behatzi hilabete gatzez zaizkiten, eh? Hori, 80 inbierdia, eh? Bai. Osea, 2 maratu izango balia bezala, eh? Hori da. Eta, ibilbidea markatu gabe. Guk plano batzuk, mapa batzuk eman genien, orientazioko mapak. Vale. Eta 15 minutu izan zuten, mapa horik ikusiz, ibilbidea burun egiteko, eta koba horita abiatzeko. Ona, eta zela, altxorraren bila ibiltzia bezala, koba batea iristezea, eta ze topatzen dezu urrengo koba guteko. Harri bat, lehenengo. Harritxo bat? Harri bat. Eta pixu hori ere bai eraman inbiar da? Klaro, harri txikik die, baino oso politek. Markauta, marrazki batzukin. Horrek usi eta harritxo bat ekarri zula, horren tankerakoak izan laike? Hau, horrela markatutakoak, baina beste erabateko harrik ziren. Vale. Eta, koba bakoitzen baita, mitologiko pertsonaiak aurkitu zituzten. Eta, karo, guk badakigu oso ondo nola Mari ikusi bezkeo ezin zaiola begitara begiratu, bizkarrik ezin zaiola inoiz eman, baina, hori gutxinaka, parte hartzaile ere esplikatu egiten zaie. Eta kanpotarrei hori ondo esplikatzen zaie? Bai. Horretako gentien etorrera antaungo mitologia inguruan ibiltzen dan taldea geneukan, eta haien bitartez, Iepala, barkatu. Lasai, jarraitu. Bideo bat egin genuen, esplikatuz, zein behartzan, Mari ikusizkeo, zein behartzan galtzagorri ikusizkeo, eta horielako pertsonaiak bilatu ezkeo. Ze ona, zenbat koba pasatzen dira? Lehenengo edizioan pasatzituzten 3. 3 koba. Bai, lehenengo edizioan pasatzituzten Gorbeia inguruan Supelego izeneko itxina barruan dagoen koba zoragarri bat, eta Mari eta Basa Jaun zeuden beraien zai. Gero handik joan ziren Anboto Azpira eta Ezkilarreko kobatzen sartu ziren, galtzagorriak zeuden. Eta azkeni, aketeiko, ezkorrira joan da, ezkorri aratz parke naturalera joan da, aketeiko koban sartu bartziren, baina horren eguraldi txarra zegoen, aketeiko tontorrean jaso zituztela harriak. Etzion girua koba barroa sartzeko? Sarrera nahiko traketxa dauke, eta, Eta arriskoak ekiditeko... Eran tartalok esan zuen hobe gainean, bazpare... Ondo. Bai, azkenean... Kontuz, etorri zen da. Eta aurtengo edizioan adibidez, zer pertsonaia mitologiko? Berdina topatuko ditugu? Aldaketak topatuko ditugu edo... Ez dago zergatik. Euskal Herrian mitologian izugarri pertsona morda daude. Horregatik gani joan. Ez dakit berdina prestatuta dauden abentura honetako edo berria topatuko ditugu? Jenderi asko usan da orduan asko animatu da, eh? Bai. Eta ezen bat parte hartzaile daude? 20 parte hartzaile daude. 20? Bai, azkenean oso proba ezberdina da, horregatik da abentura bada, hasieran parte hartzaileek irterako puntua bakarrik zekiten, beraz, orientazioa kontrolatu behar da pixka bat, kilometro asko dira, gauza asko daude, beraz, 20 bat parte hartzaile, eta lehengo urtean partea izena mantzuten guztiak sartu ziren, bai. Baina urte gorago igual kastina, enbar dugu igual. Bai, Osa, limiti bat egongo da? 20. 20koa. 25, bai. Vale. Azkenean, bakarri daude mendian. Kudeatu alizateko, ez da? Ez dago ibilbidea markatuta, ez dago ezer, mapa batekin zoat,